Grisaren familia Afrikako Malin bizi zen. Aita Europara joan zen lan bila. Drisa eta bere familia ez zekiten ez bere aitari buruz ezer, Drisa Europarantz joatea erabaki zuen. Europako mugan, Drisa eta Abdo barku itsasontzi bat hartu zuten. Itsasontzian zeudenean, itsasontzitik bota zieten eta uretara jausi ziren. Zer gertatuko zitzaien? Beti iparralderantz liburua orain argitaratu dute. Zua zaskar erostera, oso gutxi faltatzen dira. Guztiz azopeti iparralderantz liburua? Bai, bazen erostera!